Baina benetan uste duze horrela zerbait irabazi daitekenik? Bai, zea, ikus dezagun gero amaieran. Ordura arte, jarraitu nirekin. Aurrera, introa! Guazen ba, ea gaurkoan zelan egiten dugu. Gutxienez, Laurak lurrartu ingan toki berean. Eta hori ez du gauza makala random jokalariekin. Guazen, lute atzera. Gaur ez dakit, baina kiloa probatzeko gogoa ditut. Ea zelan. Horratza, kontzo, orzego bat. Baina noa, korrika. Venga, zera, konfinamenduan garela. Zera, jai. Kontxo, haka eunda mazazpia, zinen ongi. Opariak oso gustoko ditiat. Guatzen hemendik ze dagoen ikustera, gutxi barru, korrikan hasi beharko gara, eremua jalan ekur bildakagula eta. Horratza berriro, gerezi ondoren atzen, eta hor dakago txoropitoa. Lotara txotxo! Baliogarri zaiguna hartu eta alde egin dezagun. Hain justu, hortze aurrean daukagu gure ezaugarri berezia hobetzeko gailua. Eta tamalez atzetik eremuaren muga jada gure jainean daukagu. Harineketan atera beharko dugu, bizi askorik ez galtzeko. Ba, primera, gure trebetazun berezia indartuta bero, korrikan alde egiteko unea etorri da, alde egin dezagun. Ez dakizuei gertatzen zaizuen, baina niri, bada partida askotan, korrika eta korrika bakarrik egiten duzala, iruditzen zailana. Hau sasoia, harrapatuko duzana, bai. Kontxo, hortzea torkidea motorrarekin, eskerrak. Nekatuta negoen jada. Eskerrik asko lagun, ni bilatzera etortzeagatik. Guazen motorrarekin egurra banatzera. Ez dakit ba, baina ez dirudi oso trebea tipo hau motorra bidatzen. Ba, bueno. Ikusiko diagu, ea ze egiten duen. Ez, nahiko traketza duk. Ikusten, beltza atea arazi duk, harridura aurpegi horrekin. Lagun, daukagu lagun osoa. Ere murdinean barrena gaudela sartuta, atxo. Tiro hotzak eta... Rus! Lotara! Aitzuk barrezka atera duk, tipu! Kondairazko aka eunda mazazpia, kondairazko bot bat, eskerrik asko, tipu! Zelako altzorra! Mi eskero pariagatik! Erne, lorratza gainean! Horzegok, baina noa bai ezi! Erratiko egazean! Eratu nirekin, geratu elkarrekin jolastera! Ez du nirekin jolastu nahi. Nonago? Ui, ere mua berriro. Buah, bani hemendik alde ingo dut. Aruntza, ez dut zegadarik nahi. Ez dut mendekurik nahi, egazan alde egin duen txoropitoa gandik. Buah, handik ere jendez gainizka, eta hortzez dago bat iezean. Noreta? Logure da, jasan zen. Lotan gelditu da, hor arrogartean. Beno, guk geurera. Alde egin dezagun ere murdinetik. The airdrop is coming. Ea, toki segurura heltzea lortzen dugun. Hemen utzi ziguk, gure laguna. Transportadorea.
goaz, bikain! Hortze urrunean ikusten ditiagu! Gure kide baten txapak baina sentitzen diagu lagun. Urruti, bakarrean joan naiz, eta eremu urdinaren barnean nago. Eskerrak adrenalina ziztadei. Orain borrokatzeko prez gaude eta gainera beste bida euskagu. Primera lagunak, guazen uretara eta beste ertzera salbu heltzen garen. Eta ora hemen, hasieratik itxaroten zenuten une epikoa, kiloa eta ni zarraski egiten. Hor doa kiloa! Bat, bi, hiru, lau, bost. Hau ez dut gabaitu, sei, zazpi, zortzi, bederatzi, hamar, eta atzetik tiroka. Norduk, apo armatu bat uretan. Akabo, lotara ondora. Use an adrenaline shot now. The safe zone is collapsing. Sniperra muñaren gainean daukagu. Eta lehengo laguna ere iesean. Get the dog tags. Laizai lagun, maitasuna ireta. Dog tags have been scanned successfully. Your teammate will return to the battle when the next revive flight arrives. Hemendik egon behar du sniperra, hortza horrean dirudi. Surprise, motherfucker! Baina nora, oak azkezura aurpegi horrekin. Eta lorratza berriro. Hau lehengo izan behar duk. Ez duk berriro ies egingo. Ale, guazen. Enemu atzetik daukagu. Hortze ezkerrean tankea. Hani paso egiten dut tanke honetaz. Lagun bat diagoan, hiltzear. Hor zagon tankea, beste batekin borrokan. Aldegin dezagun hemendik. Beldurre ematen diate tankeak da. Azkar. Txapak ditiago hor. Ontso, motorjarekin, bai, deia bikaina. Ziztu bizian hartu, eta berreskura ezagun laguna. Erne, atzetik diago ikusezin dagoen ba. Eta maitasuna iretza, jokalde bikaina. Your teammate has been killed. Get the dog tags and help them return to the battle. Dog tags have been scanned successfully. Your teammate will return to the battle when the next revive flight arrives. Handitiago, gure ekidaren txapa baina oso urruti dago. Eta gainera, ere murdinaren mugan, gu akabatzeko arrisku gehiegi. Kontzo, atzetik bat, lorratzak. Holographic decoys have been released. Ikusi duzue ba, botoiari zakatu eta armak ez dit tiro egit. Hau izan da, bok bat, bat ziripazen daute hil. The safe zone is collapsing. The last revive flight will arrive in 1 minute. Ba nik uste hemendik eratuko naizela. Ez duk kokapen txarra hau. Aitzak babestuta, zuaitzek ere. Bueno, itzala baino,
etxaien begiretatik, zertzo bait, izkutatzen naute, ezta? Hemen primeran. Nik ez dudan ulertzen zea da. Zergaitik, paratzutean, erori, hain justu, eremuaren mugan, etxaia loben tokian, eta ez nire alboan. Orain, biak hilda, ni bakarrik, eta 5 lagunen aurka. Zeinen ongi. Eta gainera kiloarekin, bikain, nabilen egun honetan. Bai, dana nire alde. Ai, beldur naiz. Granada bat, tiripaz, norbait arrapatzen dudan. Azki desesperazuta nago da. Eta horno berriro kiloarekin. 11. tiroa. 12. 13. Chip terminal is almost ready. Eta... Hauenean espero, 3 segituan. Eta ja gainera, zerretu egin duk. Badakita, kiloarekin munduan txarrena denak, 3 tiro sartu dizkiola, eta armamentu astuna atera du. Asaitzo! Erne laguna, bukaera heldu duk! Arrezi modu epikoan ketik ateratzen, danak akabatuz! Getting close to victory. Metal musika honekin ezin dia galdu! Toys have been released. Nonago! Zuntzitu nahi diat! Erakutze aurpegia, edo ipurdia berdin zait! Eta arrezi garaie, zuon laguntza! Bueno, ez egon gaizki, 8 hildako, MVP-a, eta gainera, Kriston barrean bota ditu, Ongi duk lagunak! Badakizue arpidetu, like eman, eta hurrengo guren arte! Izan ongi!